Azaroaren 25an bueltan dugula, Asun Casasola ipuin lehiaketak edizio berri bat, 11garrena martxan jarri du hitzen bidez indarkeria matxistarik gabeko gizartea aldarrikatzen jarraitzeko. Asun Casasola da, oraindik ere, ekimen honen motorra. Eta hari eta berdintasunaren aldeko bere borrokari omenaldia egitea dugu helburu baita ere. Lehiaketak bere bi kategoriei eutsiko die, bata helduentzat eta bestea 0-16 urte bitarteko gazteentzat. Atal bakoitzean euskarazko eta gaztelaniazko modalitatearekin. Edizio honetan ipuinen gaia librea da, baina lehiaketaren izaera mantentzeko xedearekin genero indarkeriaren aurkako borroka ikuspuntu positibo batetik islatzen duten idazkiak bilatzen ditugu. Emakume eta gizonen arteko berdintasun gizarte hori irudikatzera gonbidatzen ditugu parte hartzaileak. Beste urte batez gazteenen parte hartzea azpimarratzen jarraitu nahi dugu. 16 urte arteko neska-mutilak beren kontakizunak bidaltzera animatzen ditugu eta ikastetxeei beren ikasleen parte hartzea sustatzeko gonbitea egiten diegu. Lehiaketa honek ikasgeletan genero berdintasuna lantzeko tresna ona eskaintzen duela uste dugu. Iaz parte hartzea, 10. urteurrena izanik ere, komunikazio kanpaina ere potenteago egin genuen eta parte hartzea asko handitu zen iaz. 500 ipuinen bueltan jaso genituen eta gazteen parte hartzea ere handitu egin zen iaz. Eta hortik jarraitu nahi dugu, baina egia da gazteen parte hartzea sustatzeko ahalegin bereziak egin behar ditugula eta hor, eskolaz eskola eta irakaslez irakasle aritu behar garela, hor konplizeak eta aliantzak bilatzen. Baina bai, handitu egin zan eta bide beretik jarraitzen nahi dugu eta gure esfortzu gehienak gazteen parte hartzea eta euskerazko ipuinak jasotzean datza. Egia da nazioartean hartu duela sona lehiaketa honek eta hori, Hego Ameriketatik, kontakizun asko iristen zaizkigu, baina gu euskerazko kategoriari eutsi nahi diogu eta gazteen kategoriari ere bai, orduan gure esfortzu gehienak hor daude.